Garra alkaren aurka. Bat askoz artetsua, beste askoz indartsua. Eutsi altuna, Irribarriaren zatilota garbia, deja da. Eta zanko. Ez uste beratzen zine, pixka dor pelota garatzutan aburrea junuen bine. Eta mine intzuan. Bigarren tantoa jokoan. Eraman altuna. Iker. Koskaren maio eta pixka bat zabalen antzegin du pilotak, eraman amezketarrak. Atzera Irribarriak. Eutsi jokine. Eharki gaina, jokine, hor toto eutsi ziok, Kokora luze. Beste dejada bat txapara. Kere bai. Anketa. Labur. Anketa. Eta gaizto, eraman Irribarriak. Dejada. Degun nubi itxizala. Oi, ez, oai ez dixatu, eskerpa eten hor. Erantzun bikaina. Eskuinez, Iker, altuna. Txokoan luze, erra, ederra. Zaltzasun handik atzen. Hau luzeo, hau egaizto. Eraman Ikerre, baina gora, arroegi. Zuterik, hor segitzen du. Aurre-aurrean, orain honetan ez du ezker horman sartu, boleaz erantzun indartsua, eskuin sotamanoa ere luzea, eta jokinek eraman ezin. Ezker hormanantz, gaizto, Iaso amezketarrak. Irribarria, deja da berriz ere. Lan gehiun behar dula. Bozbotzean gaizto, eraman jokinek, dikain. Pilota garbia du, atzera. Eutsi altunak boleaz. Beste pilota garbi bat. Hor, hor, eman behar dio. Beldurri gabe Ikerrek. Gainean da hori ere. Irribarria, berriz ere oso atzera. Seitik boleaz, eutsi. Eskuinez. Sotamano saltuna. Txokora airea. Eta bukaturin berrazegok eta bakik. Arriskeke nola ez, ba, hartu beharra zeo. Luz-zeluz erantzun dio sakeari. Hori ere, oso pilotaka da, bizia, ongi Irribarria ere. Bolea orain motzean, atzera Ikerrek. Eutsi altunak, eutsi baino gehiago. Horre motea, gipa eta... Ongi jokin. Nietara jokatu nahi izan dio, eta bigarren aldiz aurretik Iker. Sakeak. Oso, oso. Pilotaleku ederra honetan. Lauter dian bote. Berriz ere gaizto. Eraman jokine. Ezker sotamanoa ona. Ezker bolea Ikerre kutsarrera dagoakio. Bildu jokine. Irribarria. Indarsu. Gantxoa, ez du behartu. Alture ondo. Atzera, berriz ere nagusitzen ari da. Irribarria, eskuinkada, oso luzea. Eta ez da giritxiko. Eta tanto, eskuinez jo. Iaso altuna. Hori ez, migazteena. Baina ikaragarriko norgei hauka, eraman altunak. Eta luze xamar jarri gainera. Atzera Ikerrek, gozatu eta atzeratu. Golpen zeo galde ikaragarri, Dejada kaskarra, atzera altunak. Hormabikoa, oso nago. Eta partida oso gorra eta esifentia ematen. Ematen dake aukera hona iditxiko zaik, baina. Oso garbi izan depai, eta gauko zulokoa. Bolea gada hona izan de paño jokinek bere jokaldi berea dan jokaldi indik dotore bipa eta tanto eharra lortu dik eta saketin di mine lene eta kontuz jokin gutxio izaten aide pa saken asmoatze bali madu lehen asmoatu bezala asmatu du boleaz azze jauzia
egin duen Irribarriak sake horri erantzuteko. Orain bebetik, altuna gatzera ongi arrotuta. Golea indartsua Ikerrek. Bildu. Gainean da, atzera Erki. Eutsi Irribarriak, baina gora joan zaio. Zazpi eta bederatzi. Ezker bolea zerantzun luzea, Seira. Gaizki Hundek, ondo molatu. Nahiko egin du, iristen bada aukera, ezin pasal ere, eta altuna geder. Sotamano zerantzun ikaragarria. Arro jokinek ere. Irribarriak arro egi berriz. Abiliotaka da. Gaizkoa. Ongi erantzun dio. Luze. Ikuste jo golpez dazkoz gehi dola, baino Jokin sakea eskutan daula mila handi egiten nahi dek. Eskuinez, sekulakoa eman dio Ikerrek, eraman altunak. Irribarria beste zartada undi bat, hori ere gainean da. Irribarria, hau ez duain beste aprobetsatu. Beste aukera bat ordea, eta zer nolako. Luze, eraman altunak. Atzera Ikerrak beste sake bat. Hori ere eraman ordea mezketara. Sokotik Zabalera deja da. Gaiztoa. Iaso altunak, kisu ondia zuen pilotak. Eseu! Zazpiter ditik bolea zeraman. Ikera garri bate bat, baina aurreko pelota garri bile egin behar zin, Jo, arrisko ahondik hartu arrazket. Horai, ahondiak ematen ari da. Ahondiak ematen, hor joan da bila. Koixo, txokoan utzi. Eta tanto. Arrapatu eta tanto. Altunan, Jokin altunaren. Eta pelota jago eta hojatzen, da hankaze harina eta. Sake gaizto altunak, eraman Irribarriak. Jokin. Haide, galantak ematen, Ahí donde galantak ematen. Ezker boleaz ere ematera. Ezker rozman sartu. Indartxu erantzun dio Ikerrek baztertu gainera. Eta gero eman. Lopez jarri da. Oso urrutira. Eutsi Jokine. Iker. Osatu gabea. Eta esku barkatuan. Eta horri ere zi... Golpe aukela pelota eta bide egin behar zerbek. Eta asko ze arrisku gutxi egin batze gainea. Horra gula izela. Ondo jartze baiz, denboa bate baik. Sakeaek. Oso gaiztoa. Jaso, pilotaria baita. Josoak akotu eta eramatera, besterik gabe, baina eraman. Nola moldatu da. Hor ere erdibidean geratu da. Hor ez du aprobetsatu. Luze Jokinek. Gozatu gabea. Gaizto bolea. Eta tantoak. Gaizto. Eta tanto. Otamanoz, eskuin Otamanoz, erantzun bikaina, aurrera egindu oraingoan bai. Horrek ezti balio bate Jokin dena buka, sate horrek. Irribarria. Baeta asko gil. Luze jarri du, eta ezker horman, hor du aukera, gantxoa, erraz iritsi da Irribarria, eta urrun jarri arro, bolea zeutsi amezketarrak, Iker. Aurrera, zesu otamanoa jodu. Horaini aurrera egindu. Goxo, txokoan utzi, azetan. Amalau eta amasei, berriz ere aulkian dira pilotariak. Eta sakatzaile hobea da altuna. Erdi. Sakea bere esku duenean, bere aukera goeto baliatzen ari da. Txokoan luze nahi izan du, piskaba zabalearatu eginda. Ez dio abiadurarik eman, Ikerren eskuinka da, ederra benetan, oso ederra ere.
Ezker horma gehiegi jota. Eskogil, ezkerpa eta eskogil. Urrengo ongi luzatu du, bolea zeutsi altunak. Botez jarri da berriz ere Iker. Tokoan albezain duze, ez da hogeizki. Bai, bai. Altuna. Zabalean deja da. Altxa eta beste jokaldi bat. Bai, ona jokatzen ari ditu. Hau gaiztoagoa, eraman. Erki. Bai, horre. Aurretik da berriz aramarra. Ezker horma askorekin. Ez zen tanto izan. Sarrera eta zea, holako jendetza bintzea, eta partidu erantzuten gai dek, Atzera Irribarria, gasko behartu du. Gehio gustatzen aizetak, pelota bilen eta bukatzeko garaien, eta aurreak ahun, eta aukera ditunen, eta sotamano, eta pelotan bilekun da, eman da, oa jo hobeto jokatzen gai dek. Horre, sotamanoko golpea aprobetsatzeko aurre emeartzen igual, Bote ziker. Erki gozatu du, luze-luze jarri, seitik, oinaga hilean dituela, jaso altunak. Urrutira atorrau, eraman, Ikerrek txokoan dotore. Irribarriak. Eraman altunak. Atzera Ikerrek, ez du hain beste gozatu. Txokora. Iritsi bai baina. Ez zeo partidu bukaduta gutxi hoiki, ez dik asmoatu gain gontan. Ezker bolea, zazerantzuna eman dion, atzera gatera du jokin. Eta gero eman galanta. Altunak zazpitik jaso, Irribarria. Berriz ere eman, oraindik handiagoa. Hori ere gainean, botez jarri da Iker. Berriz ere eman, altunak, eutxi horri ere, oraingoan eskuin bol, ezker bolea, zabalera. Altuna, luze, oinetara joan zaio, eta kanpora doa. Sakea motzean, ezker sotamano zerantzunik errek, bolea altunak. Erki, gaizto gainera, eta hortxe bukatu da partida. Iker Irribarriak irabazi egin dio altuna hirugarrenari, buruz buruko txapelduna, final erdietatik, eta Irribarriak.